Ha sido un asalto violento, bien organizado, bien perpetrado y en este caso yo creo que bien resuelto por parte de los dos cuerpos de seguridad, tanto de España como de Marruecos. Zubiekin definitu zuzioen, perrotzatze zen, guazen ostira lehan, ekainaren hogeita lauean, nadorren eta mobilaren antzeko mugan izan dako gertakari trafikoa. Afrikako gazte horiek, Europa gotorrekoaren mugetan irizanak, era oso mingarriak gogoratzen digu, Marrokorren eta Espainiaren arteko migrazioari buruzko segurtasuna bloko lankidetza, oinarrizko eskubideen urraketa sistematikoan eta migratzeko eskubideen kriminalizazioan oinarritzen dela. Gogorarazi digu bizitza batzuek ez dutela axola, eta Europa gotorleku honek bere privilegioak mantentzeko autua egiten duela, baliabide eta gorputzen esplotazioaren kontura. 2022ko martxoan Marrokok eta Espainiaren arteko migrazioaren esparruan segurtasun arloko lankidetzari berriro ekin ziotenetik, bi herrialdeen arteko ekintza koordinatuak ugaritu egin dira. Nadorreko migratzaileek urte eta erdi baino gehiago daramatzate sendagairik ez eta osasun arretari jasotzeko aukerarik gabe. Kanpamentuak erre egin dizkiete eta ondasunak artilatzen. Elikagai urriak suntsitu eta kanpalekuetan duten edateko ura ere konfiskatu diete. Marrokoko segurtasun indarren presentzia areagotu egin da azken asteotan. Haien esku hartzeak gero eta bortitzagoa dira eta mugatik urrunago egiten dira esira iritsi nahi duten pertsonak geldiarazteko asmoa. Ez ditugu onartuko gure anaiarreben hilketak zigorgabetasun geratzea. Tajara dago kasuan gertatu zen bezala. Gaitzesten dugu zauritutako migratzaileei arreta azkarrik ez ematea. Horrek biktimen kopuruak gora egitea eragin du. Marrokoko gintegi exigitzen diegu biktimen gorpuak identifikatzeko eta haien familiei itzultzeko migratzaileen komunitateekin lankidetzan. Marrokok eta Espainiako estatuak berehala ikerketa judizial independente bat irekitzea eskatzen dugu. Europar Batasunak eta haren konplize ugariek, estatuek, nazioarteko hainbat erakunde eta gizarte zibileko hainbat erakunde finantziatutako politika kriminalen amaiera exigitzen dugu. Nafarroako erakundeei migrazio politikaren aurkako jarrera har dezatela. Thank you.